dituzue? Bueno, gure saioek normalien amaitzen dugu alako sorginkeri batekin, ez da? Badakite sorginkeri hau edo zenbaketa hau mendatako sorgin batzuk erabiltzen ebela eta niri asko gustatzen jate, eta orduan hartzen dugu gorputzan guk nahi dugun atal bat eta hasten gara zenbatzen. 8 dira 7, 7 dira 6, 6 dira 5, 5 dira 4, 4 dira 3, 3 dira 2, 2 dira 1, 1 da hutsa, antzerkia kanpora. Eta bai, no, ba, gauzatxo bat, dakigunez, aulestitik aparte, ja, babesabiltza zezuek ipuinak eta zarrionan diren ipuinak indotuta eta holako zeo zer prestatzen datorren utera begira, ez da? Konta iguzu hor du. Bai, bueno, momentu bat iritsi izan nik nire aldetik, ba, nahi nebala umien inguruen, ba, zeo zer landu, baina nik uste dut horre bastakit izan dela aukera oso polita ikasiko jendie ezagutzie eta ikasikoek planteatu eustien Joseba Sarrionaindiaren idazlea zeuzara irakurtzen duzulako liburuarekin lan egitea, ez da? Orduan bagabiz hor proiektu bat bideratu nahian datorren urteko ikasturtean plazaratuko duguna eta asmoa izango san bi taldetan bi aktorek eramango dute 6 urtetik 9 urte bitartean ipuin kontaketa edo alako ikuskizun txiki bat umeendako, eta beste talde batek, kasu honetan Miren Gaztainagak eta nik, eramango dugu 6 urtetik 9 urtetik 12 urte bitartekoen artean egingo dugu beste ikuskizun txiki bat umiei pixka bat Sarrionaindiaren Sarrionaindiak liburu hortan planteatzen daben mundu estetiko pixka bat pentsamenduraren alorrean nola sartzen da, nola lantzen duen, ba hori pixka bat plazaratu edo bideratu umeei, ez da? Ipuinen bitartez nolabait umeei ba pixka bat kontzientzia kritikoa hasi eraikitzen euren artean, giza harremanei buruz hitz egin, sentimentuei buruz, eta uste dut oso aproposak izan aldirala ipuinak gauza horretaz ipuinak baliatu gero umeak eurak dituzten arazo ezberdinei buruz ba hitz egiteko, ez da? Matematika dela edo natura dela edo historia dela, ez da? Eta hori beti baita ere oso espiritu, osea, giza espiritu batetatik hartuta, ez da? Euren artean debatitzea eta ez dakit, adibidez, bakardadeari buruz ematen du eskolan ez dela erakutsi behar zer dan bakardadea, ez da? Eta bueno, danok dakigu zer dan bakardadea, denok noizean behin inoiz bakarrik sentitu garelako, ez da? Eta orduan, ba, ipuin hoiek erramienta bezala erabili, ba, gauza hoietaz hitz egiteko, edo maitasunari buruz, edo animaliekin eukiten dugun tratuari buruz, eta hola, ba, hainbat adibide, ez da? Edo euskeraren inguruan, edo gure amonaren historiak, eta ez dakit, gauza askotaz hitz egin aldugu, ez da? Eta adibide gisa, badauka ipuin bat sarrik, olabait hola esaten da bena, ez da? Ikasten dugun lekua eskola da, baina baita ere izan daiteke kalea, izan daiteke zinea, izan daiteke familia, etxea, izan daiteke leku asko, eta baita eskola bera ere, ez da? Eta nik uste dut hortik abiatuta proiektu nahiko polita egin aldugula Euskal Herri mailan eskola ipuin horiek zabaltzen. Beti ere irakaslearen laguntzarekin ja umeak ipuinak ja esaututa eukitea eta mundu imaginario hori ba plasaratu eta umeekin bestalde oso importanti da bebai talde lana edo komunidade lana, ez da? Umiak ikesti elkarren artien gauzak konpartitzen eta
gauza horiek errepikatuz, ba, eurek fuerte sentitzeko, ez da, ulertzen dabela. Inongo zailtasuna undirik barik, ba, gauza kolektiboak eitsi, ez da? Eta gero, gauza kolektibo horretan baita ere, ba, taldekai jartzen doguz, eta eurak izatea baita ere sortzaileek, ezta? Norberak irakaslean papel hori pixka bat alde batera laga eta eurek euren artin dinamikak sortu eta imaginazioa landu eta euren artien ba, giza konportamentu horrek egin eta funtzionatzen ibili, ezta? Eta bueno, horrek ematen dau ba ez dakit ikasteko euren artean baita ere erlazionatzen ba, inongo kanpoko derrigorta, osea, obligazioak jarri barik, ezta? Eurak superatzen ikastea, ezta? Euren kabuz eta euren artean konpontzen ibiltzea, ezta? Bueno, adibidez, ariketetan klasietan ematen dugun beti hasiera ematen dotzau gorputzari eta ahotsari beroketa bat moduan egiten dugu gorputzakin eta ahotsakin, ezta? Oso ariketa diferentiek erabiltzen doguz, baina hor importanteena izaten da ba umiek konturatzeko euren gorputzan kontzientziaketaz eta euren mugimenduekin ahotsa erabiltzeko dagozan manera ezberdinek eta pixka bat teatruan bitartez konturetzie ba, bizitzan daukagusan erramienta ezberdin hoiek, ez da, eta horren kontzientziak eta eukitie. Gero, jolas asko egiten dugu, improvisazioek, pixka bat umiek beste hori izatera iristera, ez da, eta beste hori izan da, ba, konturatu algara, ba, igual gun nor garen baita ere, ez da? Adibide bat ipintzearen gaur jolastu dugu animalitzak izeten, ezta? Eta umiai gauza horrek ba piste hotze ba pila bat izateko manera, gorputzakin izateko manera, ahotsa erabiltzeko izateko manera eta sentimentuekin baita ere jolasteko manera, ezta? Adibidez, txakur bat bakarrik dagoenean nola sentitzen da edo txakur batek negar egiten duenean nola egiten du negar edo txakur bat posik dagoenean nola egoten da aserre dagoenean nola egoten da, ezta? Eta orduan inongo taburik barik eta inongo ostoporik barik hori dana plazaratzi eta batezbe adierazti da importantia. Bestalde bueno, nitzako aulestin hasi nintzenetik beti ohitute egonaz jende nagusi xai eta antzerkixe erakusti eta ba oin 6 urte gutxi gora bera 5 urte hasiko nintzen aiustiko eskolan umiekin eta nitzako esperientzia barrixe da, ezta? Orduen askotan emotzotesan ariketak die nausisei emototzeten ariketa bardinek, ezta? Aiustin bebai urtiek eta nastau egiten dio oso ondo eta nik guztetan jate adibidez txikisei eta bai nausisei ariketa bardinek emotie eta egixe da ariketa desberdin hoiekin, oza, bakotsak diferente, edade diferenti daukisenez, ba diferente reakzionetan dabela umiek, ezta? Gauza bat da antzerkisek ze ekarten daben, ez da? Azken finin, gauzarik argixena da, norbera adierazteko ba beste jolas moduen norberak daukesan sentimentuk eta adierazteko espazio libre bat izango litzake, ez da? Orduen adierazteko horretan ba, nik ariketa desberdinek erabiltzetsuaz. Beti ahazten az adibidez gorputzan eta ahotzan beroketekin, ez da? Segatik gorputza eta ahotza lantzen jakitie? Ba bueno, ba, azken finin oso importanti dalako gure gorputzan kontzientziaketie eukitsi, ez da? Eta gure gorputze zelan mobitzen dan eta zenbat aukera daukagu zen
gure gorputzaz gauzak adierazteko. Bardin ahotzaz bebai, ahotza erabiltzerako ordu.